YouTubeen azpitituluak jarri aldizkiegu bideoei. Gazteleraz baldin badaude, automatikoki egingo du transkripzio bat eta gehituko dizkio bideoari azpitituluak. Baina euskeraz idatzi behar izango ditugu. Bueno, ikusiko dugu nola egin gazteleraz eta gero beste bideo batean euskeraz. Beti bezala YouTubeen gaude eta nire kanalera joango naiz. Zure kanalera eta kudeatu bideoak. Bale, hemen agertuko dira nire bideo guztiak eta ezkerrean badaukagu aukera bat azpitituluak. Sakatuko dugu azpitituluetan, ni bilatuko dut hemendik bat gazteleraz dagoena. Bale, mugituko naiz pizka bat bilatzeko gazteleraz dagoena. Eta notifikazioa, beste aholku batzuk, hemen, inicio rápido, notifik, bigarren plano. Hemen agertzen zaigu, espainiera automatikoa eta euskera bideoaren hizkuntza. Bueno, gazteleraz dagoenez, joango naiz honetara, eta egingo diot, egin kopia bat eta editatu. Hemen agertuko da bideoa eta zuzen transkripzioa eginda. Hemen bilpasatu aldugu ia ondo egin duen, behar bada momentu batean zeo zer txartu egin aldu, aldatu aldugu, editatu, ezabatu eta idatzi, eta aldatu txartu dagoen zeo zer, baina ondo baldin badago, zuzen egingo dugu argitaratu. Bideoa argitaratuko da, eta hortik aurrera ejekutatzen dugunean, ikusi YouTubeen, azpitituluak agertuko dira, ejekutatzen den neurrian. Orduan, hori, gazteleraz oso erreza da, euskeraz desberdina, horren ikusiko dugu beste bideo txiki batean, idatzi behar dugulako.